Egun hauetan, maiz entzungo duzu ezinezkoa dela, gobernu horrerokoi bateratzea amets bat dela. Baina guk beti esan dugu historia zuk idazten duzula eta gaur, historia zure atean dago joka. COVID-19ak krisi batean kokatu gaitu, bai eta Euskadiren etorkizunerako momentu historiko batean ere. Euskadi nola berreraiki nahi dugun, erabaki behar dugu. Elkarrekin Podemos ezkerran litzan, argi dugu ezin diegula betikoei betiko egiten utzi. Jakin badakigu, gauzak aldatu egin behar direla. Indar aurrerakoiek modu arduratsuan erantzun behar dutela, gure jendearen hobe beharrez. Euskadi aurrerakoia da, hala frogatu da, behin eta berriro hauteskunde prozesu bakoitzean. Etorkizun emankor baterantz bultzatuko gaituzten neurri aurrerakoiak, ekologistak eta feministak ezartzeko modu bakarra, Eusko Jaurlaritza 100% aurrerakoi bat eukitzea da, gure historiako lehena. Gure proposamena da, gobernu koalizio aurrerakoi bat eratzea. 2008an, prekarietatera bultzatuta, Euskaldun askoren bizitza proiektuaren gainbera eragin zuten neurrien kontrako neurriak ezarriko dituen gobernua. Estatuko gobernuan frogatu dugu, jendearentzat gobernatzea egingarria dela. Guztioi lagunduko diguten neurriak ezar daitezkeela, erdibiderik gabe. Elkarrekin Podemos ezkerra anitzaren aldetik, desberdinen arteko zubiak zabaldu nahi ditugu, eta krisi honetan zehar Euskal Gizarte osoaren lan kolektiboa ohoratu, atxedenik gabe lan eginez, asmo handinaiekin, guztion gain inposatu zaigun erantzunkizun historikoni erantzuteko. Horregatik, zure babesa eskatzen dizugu. Gure zubia indartsuagoa den enean, errezagoa izango delako beste hainbestek ukatzen digutena lortzea. Zu eta zureak buruan izango dituen gobernu bat. Beti.